Zera Ibai, itzalingatik nire horreko berri badauka gara musika eskola eta antzeko sentimena daukandik ebai ez. Ze importantea da, ez? Adin batean horre musikarako grin hori balantzea eta hori pixkat bultzatzea eta bueno, berak esan duenez, lau urteko isilunaren ondoren ni nebilen bilaketa prozesu batean urren urratxa noiz emango, zer egin, eta bar, eta hori kantu batean esaten dut, ez? Badela pixka bat itxuaren eskuan antzeko zerbait, ez? Ez dakizu oso ondo nora zoazen, baina pixka bat aztamuka eta egiten duzu, eta bazoaz aurrera sensazio hori daukasunean, eta halako batean topatzen zu bideo hori, ez? Eta bideo horretan Katalunia aldera jo nuen, ekoizlea bertakoa zirelako eta hemen argazkitan ikusiko duzuen antzoki zahar batean grabatu zen diskoa, ez? Lleidako herri batean gizonan izan zen, eta, grabaketa moldeara izan zen nahiko berezia, era analogikoan, eta ez da ohiko estudio bat, batzutan estudioek badute olako puntu hotz bat, eta ez dakit. Xarmarik gabekoa, ez, era bat. Eta, uste duen kantu sorta horrek berezi zuela beste ingurune bat. Eta antxe topatu genuen, ez, non eta Lleidako herri honetan. Eta, estudiora sartzera egin da zela, pentsatu nuen zerbait berezia gertatuko zela, edo behintzat grabaketa moldea ere ezberdina zela, ez genulako apenas ensaiorik egin, estudiora sartu aurretik, eta orduan jo nuen Ibaien gana ez, ezagutzen genuen berriko garaioetatik eta esan nion, ez dakizte pasatuko den hemen, baina pentsatzen dut, igartzen dut zerbait berezia gertu alitekela eta etorri bazpare zure kamara eta zure begirada berezi horrekin. Eta, ointxe horretan, bere garaian zalantzan euskan, denaren inguruan, baina pozten naiz etorri izanaz eta ez bakarrik erakusketa honengatik, baizik eta, uste dalako benetan jasotzen dela ez, hemen hasiera batek baiten eman nahi duen mezu hori eta grabaketaren xarma hori, tokiaren espazioa oso berezia izan da eta nire ustez diskoaren giltzetako bat eta Ibaik piken jaso du hori eta eskertu da bai. Eta gero, ez da gabe jazta, ez pixka bizi garela musika munduan ere bai azeleratuta, ez? Saturazio bat daukagu maila askotan, ez? Gizarte mailan ere bai, pentsatzen dut, eta disko hau bada egin batean horren kontra egindako erreakzio bat eta eskatzen duena desazelerazio bat, isiltasunari garrantzi handia ematen zaio, sosegoari, ez dakit, latentzia horri, ez? Eta bar, eta, uste dut mezu hau dela. Eta hori arrazkitan ere jasotzen dela, eta esan nahi nuen, nola azkar bizi garen gaur egun ere ematen dut kantuek eta diskoek ez dutela irauten, ez? Dena nahi dugu bapatean, dena nahi dugu emaitza, nahi dugu eta gero beste emaitz bat eta beste diskantu bat eta hola gabiltza, ez? Eta ematen du ezin dugula ezertaz zentratu edo ezertaz gozatu, ez? Eta musikak uste dut behar duela beste erritmo bat eta holako gauzei esker uste dut diskonen arnaz luzea daukala eta holako adarkatzea horren bitartez mezua eta kantuek hartzen dutela beste dimentsio bat eta oso eskertutan horregatik eta gaur egun ematen du, ez? Nik sensazio daukat, temporal pilo bat pasa dela, urtebete pasada, urte eta piko ematen du beste garai bateko zerbait dela, baina oraindik ere kantu hauek bizirik daude eta bidea ginez, ez? Eskertzeko bat, eskerrik asko Usurbil, uste nuen hemen laukatuko gina. Eskerrik asko tortatik, ader bat. Ikuspenak itxututa gaude, ta denborarik ez daukat, gehiengoak bestean baiten, egon nahiko nuke orain, aukeratu zure dama, pantailan ispilu bata, hauxe da jasoko duzun mundua. Isiltasun
ilunaren bagoian idazten tren batean nago. Kantu bat egin dizut gauzak okertzen diren unerako. Agertu zen Janela izeneko kantua. Eta gogan dut ola zalaparta moduko bat, sortu zela hitz hori euskarazkoa zen, eta zer zen hori, eta etzen euskarakoa baina, dagoeneko jala. Ikusi nuen lehenban urteko euskal hitzak eta agertzen zen Janela. Eguzkiak itzali ditu gainerako argiak, txorien kantak entzun ditut arian. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude inoiz ez dakizunean zer gertatuko den, nik beti diote sortzea badela ere bai botila baten sartzen duzun mezua eta itxasora bota eta sekula ez dakizu beste aldean zer ongo den, bate jasoko duen, nola jasoko duen eta gero polita izan da gira hasita ez, diskoaia kalean zegoela, hemen ikusiko dituzuen zuzeneko argazki horiek. Ematen du, zarela baino bea zarela, ez argazkite, ibairen argazkita. Izarrak ematen dugu, ez? Baina bai, gustatzen zait hori ez. Askotan komentatu izan dugu, ez? Prozesua, bueno, hendik hortxe ez, jarraitzen du, baina polita da ikustea kantuak nola sortzen diren, embrioi hori ikusita eta bar eta gero nola sortu eta egiten duen bidea, ez? Bada ez dugu eginen, baina geuk esan da zurekin hitz egin nuen aldia, ezin bukatu esaldi bat, leiho baten alboan nago orain, argia sartzen da. Bezterako jantziak neuretzako tarte bat ur jauziraino noa. Beste norabait begira geundenean etorkizuna ginenean ere zazirudien
ahaztuko banuen besterik